Eta gure lanean azken finean aurpegia eman behar izate hortan edo nork bere arrastoa edo nortasuna utzi nahi izate hortan, ez? Ba, azken finean egoei buruz ari gara baita ere. Bada lan bat, langintza bat, nun, bueno, egoak agerian egon daitezken, lantaldeetan onerako zein txarrerako eragina izan dezaketen. Nolako izan da zure esperientzia urte hauetan? Salbuespenak salbuespen eta bat kendute izen bat datorkit burura. Ez dutela tupa horrelako ezer. Ez dakit txilanak aukeratu dut ezen, ez talako nori horrela. Bai itzen dut, defendidu aldoten zehozer, nire izakeri gaztuen zehozer, irudituten daztena, zehozer eskaini bideoen programak. Eta horretan egon nahi, programo batzutan oso ondo inguratute, oso ondo babestute, eta lanerako espirituz egon gara. Ez inor, arrakastatxo egiteko gueskara lakon maila horretan mugitzen. Gueskara arrakastaren mailan mugitzen, gueskara dirutzen mailan mugitzen, guk soldata normalatakuz, gu pertsona normalakara, eta guk erabiltzen du gure lana gauza batzutarako, eta nire kasuen bada saiatzen nahi, kalitatezko programak egiten, kalitatezko, ez da gizela nesan, euskarigaz lotute dauzenak, eta horrelako gauzek. Horretan horrelako izaerak ez da bie, ez datoz bat, eta nik ez dut ez topa. Igual beste eskala baten, beste kate batzutan, eta horrelako zehozer gertatu aldala, bai gu oso pertsona normalak, ara, Fermin, bakizuzuk hori? Dibismo gutxi dagoela gutartean, ez? Egongo da baten bat, eta egongo da baten bat arrua beste bat baino, egongo da baten bat, bai, ezin da, ez da praktiku ebez. Gaur hemen gauzelakon, bizarrez gauzelakon hemen, eta hau lan bat alako beste edozein lanen moduen. Ikusten zaitxuiela, ezagutzen zaitxuiela, ez dakit nik hori ez dut bilatzen nire lanaren ondorio bata. Nik bilatutako ez da, orduen, ez dakota arrokeririk alde horretatik. Bueno, ez dugula bilatzen ezagutuak izatea. Agian bai, ez, parte batean, ez? Badela hori gure kazetari edo pertsona publiko izan nahiaren azpian dagoen desio, gogo, nahikari izkutuetako bat. Askok ez, eta guk ez. Nahi dut ezan, ezagutzen nahi nien, eta jendie dator. Ei, laski, zui laski zara bai, eta zelan zabi eltz, eta jendie oso ondo sartzen dalako, eta oso respetuz sartuta daztelako niri, eta jente nagusi asko. Zoro asko ere badau, zor munduan, ez? Zer dauz? Eroak, zoroak ere badau dela munduan, ez? Zaindu behar zara, bai. Zuk zaindu behar duzure buru aldi, adibidez. Eta orduan zaindu behar zara, edo zein etorri alda, orduan, nahi dut esan nik hori ez dut kudeatzen profesionalkien egilako nizar bat, eta orduan hori zaintzen dut, eta normala izaten saiatzen nahi, eta ba nahi, eta esan moten, ez dakit. Jendi urbiltzen dazt ondo, normalien, bai ikusten modote nolan zezer, ni pertsona normal bat, nahi, soldata normal bat egaz, eta niko erzeo argi dako tori. Baina, dibismo pixka bat gustatzen zaigu baita ere, bueno, ni, bai, ez da, ez, ikus gaitzatela, maita gaitzatela. Maita itzatela politxo, hori bai, eta gaur ikustiako gila jendiek eta zehoz herrira dokitzen bat zegoen ondo bai. Amaitik kanpo, danok holan ondo eta lasai eta normal, azken batien, hemen danok mugitzen gara lako leku bardinetan. Bale, ba, jarrunta gara. Bai, eta bagara, lanbide oso politxo bategaz gure kasuen, momentu honetan. Bai. Zin edo dibo bat izan, edo. Iazki, guazen telebista zaio ideal bat diseinatzera. Gaueko zuzeneko bat, edukiz eta entretenimentuz jantzia. Herri txikitxue gara,
badakuz berezitasun batzuk, baliabide aldetik ezin du bestikaz konpetidu, diru aldetik, presupuesto aldetik ezin du bestikaz konpetidu, zer keitzen gaitzu ezberdin, ba, geure izakeriek, geure kulturiek, geure hizkuntziek, orduan guk sortutako produktu bet, eta nabil berrotan esate baterako miluze bat, bueno, bakik eta lantaldiek sortutako produktu bat izan zen, gu saiatzen gara atxalditan bebai, gure ikuspegitik, gure mundu ikusteko posizinotik eskaintzen edukizek, iruditzen da hori ezinbesteko edala. Kanpoko telebistetan arrakastatxuetien formatuen hartu eta kopiatu eta horre gauzek ez dago baliabiderik horre gauzek ondoitzeko. Oso reaktibu egara sormen aldetik eta bar, hori dana erakusteko plaza bat behar da eta telebista izan beharko litzateke.